Gure lurre alaxe dabil. Lur, haitxitzen ez datik. Bokali nahi alden. Ta gainontzin, ondo. Gu ondo. Bikote danak bezala. Azkenien, goizin jeiki. Umi eskola gulanea. Umi jaso, parkea torri, afaldu eta hoera. Ta hoien, betikue. Horri. Garai baten beste bisitasun bat bageneuke, baina guain. Zuek nola itezue? Txokolate, Txoko, la, txoko, tete. Ona. Pistoleros kare bai? Ona. Bakarrik zauderi nola berriz. Vale. Nire proba berdet, Bai. Lur! Bazet, etxakun gaitun, bai. Bade ustein eta. Kontako izut, Zuke errutinatik erten ta sexu harreman ta praktikai bizi berri bat eman nahi baiezu, bakizu. Lardaska, sexu, genero eta bikote aholkularitza zerbitzura jo leikezu.